Kenduko dut, gero jarriko dut. Izarkomen estalduraz, Amaika Telebistan eta 28 Kanarian ere eta tokikomen ikusi alko da finala izango da. Lehengo urteko finala errepikatuko da, txapelketa ofizial honetan, zuen eskuinetara Urbieta bigarrena eta Urbieta hirugarrena. Lehenazkamena eta akusteko ordezkaria. Eta hemen, nire eskuinetara, zuen ezkerretara, Urbieta lehenengoa eta Urbieta laugarrena. Sakea duenak, txapa, tokatzen zaionak, txaponaren dira. Sake amados, errezuak 30.
Sakiak 30, errestuak 40. Jokoa! Sakiak bat, errestuak bat. Sakiak 30, errestuak 30. Pasa. Sakiak 40, errestuak 30. Ados, saria pasa.
Tira va! Cago en Dios. Jokua! Ah! Venga. Sakiak bat, errezuak bi, amairu jokotan. Sakiak gutx, errezuak 30. Oita barna! Sakiak 30, errezuak 40. Jokua! Sakiak bat, errestuak 3. Sakiak 30, errezuak 2. Oita marna berdin. Jokua! Sakiak bat, errezuak 4.
15 urdin. Sakiak 15, errestuak 30. Sakiak 1, errestuak 5. Cago en la hostia puta. Denboa. Sakiak 1, errestuak 6.
Hogeita hamar eta huts. Saque hogeita hamar, bestea berrogei. Jokua! Hortze pelota jotze. Hortze pelota jotze. Hostia. Sakeak berrogei, errestuak huts. Venga. Mentzio. Jokua! Sakeak bi, errestuak zazpi. Amabosna berdina.
Jokua. Sakiak bat, arrestuak 8. 2. Puta señor, sí. Sakiak 12, arrestuak 40. Pasa, vale, que no altxatzen. Guaira, Sakiak 2, errestuak 9. va. Tabarna berdin. Sakiak 40, errestuak 30. Jokua. Sakiak 3, errestuak 9. Va. Sakiak 40, errestuak 8. Jokua. Sakiak 4, errestuak 9. Lehenengoa.
Baja. Sakiak 15, errestuak 30. Sakiak 30, errestuak 40. Jokua. Sakiak 4, errestuak 10. Sakiak 40, errestuak 5. Venga. Jokua. Sakiak 5, errestuak 10. Belarri. Sakiak huts, errestuak 40. Amabost eta 40. Jokua.
Sakiak 5, errestuak 11. Mausna. Berrogei eta 15. Jokua. Errestuak 6. Sakiak 6, errestuak 11. Mausna. Sakiak 30, errestuak 15. Jokua. Errestuak 7, sakiak 7, errestuak 11. Denbora berriz, 2 denbora.
30 eta 30. Ados, saria pasa! Sakiak 7, errestuak 10. 10. Sakiak 30. Jokua! Sakiak 10, errestuak 8.
Zakiako 30, errestuak huts. Zakiak 40, errestuak huts. Agian, azkena. Lehenik eta behin eskerrik asko Zizurkilgo udalari, final txapelketa hau babesteagatik, eskerrik asko ere izango bi, estatura emateagatik, eta sari banaketari hasiera emango diogu. Aurten iazko finala errepikatu da, baina irabaztiak alderantzizkoak izango dira gaurkoan. Aurteko azpitxapetunak Urbieta bigarrena eta Urbieta hirugarrena. Gaiak ematen, Xabatori Altzabal, Zizurkilgo udaleko kirol zinegotzea.
Xabi Andoni. Jartzetan esez. Bueno, gaurkoa, zizurkiko zimiterio sareko finalak izan ditugu, iazko finalaren errepika, baina irabazleak alderantzizkoak. Eta hemen ditugu, gaurko azpitxapeldunak, Urbieta 3. eta Urbieta 2. Bueno, iaz txapeldun izan zineten, gaurkoan azpitxapeldun, 13 eta 8ko emaitza izan da, zein da lehenengo balorazioa, Xabier? Bueno, nik uste hasieratik nahiko trakatxa hasi gehala, jokun sartu ezinik, beak dominatu itxezuen, eta hasieratik desente alde indigu eta gero remontatzea oso zailentzei. Ne ustez hortik hunda asuntua ez. Gio joku honek bez horte puntu bare bauka eta hortan gu baino gehiago giu eta hortan guria eman ez teun sensazioa bintzat. Geo partida aurrera jundan bezalaxe, gerturatzen ejuntzeate eta momentu batean 3 jokotara jarri zate, joko izuekin batzen duten, partidua aldatingo zen, ze Jon Urbietak ere atsedenaldia eskatu du, pixka partidua gelditzaldea, asmatu ere egin du, egia dara bai partida ondila indula kanpotik behintzat sentsazio hori zatu da, baina zuek ez guztiz gaizki aritu zatelako. Alegia behar asko jokatu dulako, agian ez dira izan ez dara zuen utxegitiak orokorrian. Ez, esango nuke komodo batu dira. Bileak nahiko komodo, eta gu berrizin komodo. Azkenen atakia nahi dana komodo haitza eta defentsa nahi dana berriz korrika areatanea, eta traketxe, nire sensazio bentzen nahiko traketxe. Bai, zu esan duzun bezala, ustez Jonek ligila oso barindun partidiko bena indulaga, beak uste bakila, entrenamentutan ez du olako partidu jokatu eta bai, egite esan, anulatu indigu bai biloi. Bueno, eta Pasaka joka moldea zautzen ez duten nahentzako eta ezker paretean, edo trinketien aritzen dien horientzako, ze esango zenek animatzeko Pasaka jokora, ze gomendio, ze aholku animatzeko bai o? Bai, dudik gabe, gure azkenen hortik gatoz, ezker paretatik, gehien bat, eta gero joku zuzenetan pixkat hasi ginen bote luzea eta Pasaka eta probatzen. Eskuntzako oso ona dela, beti problemak izan ditugu nontzako batez oso egokia, eta zer dikutzu behar goteatzeko aitzeki harra. Gauza hori gehiago gehitzeko, nire hoxe esango nuke. Vale, mi esker da, animo. Venga. Eta hemen ditugu, iazko azpitxapeldun eta batez ere partidua handi bat eta gero aurtengo txapeldunak, Jon eta Ibai Urbieta, Beharzana eta Txost taldeko ordezkariak, zorionak, zakazue lehenengo balorazio zein da? Eskerrik asko aurrena bintzat, eta txapelketa guztien demostratu ere, danan gainetik koska bat zeudela eta favorito bezala pentsatze ginen, alaituen, partidu besteako. Baina, gure lan aitea eta alba gerra pixkat eta estu zeatorri haituk. Aseran, beak egurrak inatazituk beti eta aldein itxeziuek. Gaur asmoa ginen, pixkat eutxi hasieran, da partidu erdia gerra eman ez aiatu eta gero bukaeran ze pasatzen zen, baina aseratik aldeikia konsegitu dugu. Gero horri eusten nahiko lan izan dugu, baina lortu eta ikarri guztu. Partidu gorobila eta zaigula iruditzait, dana ondo eta zaigu, beraiek bajuxo hasi heltzen saiatu geha, alde pixka batea dugu, eta gero nik uste ondo bukatu dula partidu. Kanpotik sentsazio izan da, Jon, batez ere, eta zuk ere rematian bai, igual ligasiako partidiko mena jokatu zutela, biek ere, batez ere zuk, baina Ibai zuk ere bai, eta igual pazientzia ere bai galdu dutela igual Andoni eta Xabik, baina 3 jokotara ere hor jarri dira, eta zuek atsedena askatu dezute eta igual hor asmatu dezute. Hortik ahonde pixka partidua. Gure nahi hau beti erresirazten batxuta zeu guri, eta gaur aseratik aurre hartu zeunean, pazientzia galdu jeik esan deken bezala, eta Andoni ere ez ditu ikusi beste unetan bezala asmatzen, eta ez dira partidua moztu etzio eutxi behintzat, eta hor aldein zieu, bentak handuxia marra hartu zieu,
Eta gero horri buelta ematen zaila izatek, ia lortu je, baina ez, lortu ju amaitua eltzia. Eta bueno, beraiei galdera berdina intzaie, bueno, aurtengoan pasaka finala, telebistaz bota da, eta jende gehiago ikusiko du. Ze esango zinieke, pasaka probatu ez dutenei, eta ezker paretean, trinketian, joko zuzenetan edo dabiltzan hoiei. Animatzeko joku oso politia dela, eta jendia falta daula, txapelketa handigua izateko, oraindik zea xarma gehiago, bidila gehiago ukitzeko, eta animatzeko gustua pasako gula. Esan beharra zeok, frontoian da eskatzen preparazio fisikoa, ez dula eskatzen honek. Azkenean, eozin kuadrilakokin jokatu lehik egin, pasaka ez dik indar asko behar, baldin makako beho, baina eskutako minik ez izaten, dema guztien pelota jotzen baina gehiago reboteatzen nahiaiz, orduan eskuntzako eta gorputzantzako, makurtu eta altxako hortan gerrik eta bihar zaitu, baina korrik asko ez egiten da. Eozin jokatzeko moduko kirola dela. Earki, eskerrik asko eta gozatu. Txapelaz. Adio, bale. Gracias.